Arratxaldeo! Ongi? Bai, zeke bai. Eseri lasai. Ongi etorri, Eneko. Hortxe. Hortxe, hartu olkia. Bueno, Eneko, bista eder, 2023an iaz argitaratutako eleberria, eta gustatzen ari da, gustatu da, eta bistakoa da gustatzen ari dela. Espero zenuen zuk arrakasta hau? Bueno, zaila da jakitea, liburu bat idazten denean ze erantzun izanen duen. Hasteko liburua idazten ari garen bitartean, ez dakigu argitaletxe bati interesatuko zaion ere, argitaratzeko gisakoa izanen den ere. Eta, bueno, argitaletxeak, kasuntan elkarrek gustora hartu zuen proposamena, eta argitaratzeko gogoa erakutsi zuen, argitaratzeko eta promozionatzeko ere bai. Horrek ja ematen du konfiantza pixkat, eta gero pixkanaka hasi nintzen irakurleen erantzunak eta jasotzen, eta, bueno, bereziki uda pasata gero, jende frankok irakurri ondoan, bueno, aski erantzun baikorrak izan dituen. Orain, sari bat espero, ez naiz sarien esperantzan bizi, ez dut uste komeni den ere, eta beraz hori pozez hartzen da, baina ez espero nuen, baita ez bada espero nuen zerbait. Eneko, ikusi dugu horre liburuaren azala, bista ederren grafia bera deigarria da, hasiera batean, hortik hasten da intentzio bat, ez da? Bai, biztan da, bista eder hola idatzia denez, nik uste Lapurdin eta orokorrean iparraldean bizi den edozenek badakiela, badela joera bat euskarazko izenak frantses ortografian idazteko, segurazki ez euskaldunentzat, baizik eta frantsesentzat, haiek jakin dezaten nola oskatu, baina beste arrazoin bat ere bada, nik uste frantziak eta frantsesek kostata onartzen dutela, edo ez dutela onartzen euskara izan litekela akademiako hizkuntza, literaturako hizkuntza, prentsaiko hizkuntza, baizik eta hizkuntza bat desagertu eta egon beharko lukena gaur egunez. Orduan, hori guztiak adierazten ditu hola idazteak. Eta gero gen inguruan badago gogo eta sakonago bat liburuan garatzen dena. Liburuan protagonista kazetari bat da, Oien Art, ez da, abizena duen kazetaria. Hor badago jauregi bat, badaude asmo ezkutu batzuk, asmo ezkutu horiek errealitatearekin zerikusiare badute? Bai, asmo ezkutu horiek ez dira zehazki proiektu erreal batean oinarrituak, baina oso sinesgarriak den proiektu bat da. Azken finean, ene abiatu nintzen, jauregi abandonatu batean, proiektu bat, fikziozko zerbait. Eta ze proiektu izan liteke kalapita sorlezakena aldi berean, eta bidean izan daitezke, eta azkenean aukera errealistenaren alde egin nuen, eta aukera errealistena da turismoari eta luxuzko turismoari lotutako proiektu espekulatibo bat. Eta liburua idazten ari nintzela, bukatzen ari nintzela ere antzeko kalapita batzuk izan dira beste gisa batean, baina laborariek ere okupatu dituzte lur batzuk, prezio astronomiko batzuetan erosi edo saldu nahi zirelako, eta hainbat kalapita izan dira azken hilabeteetan Lapurdin bereziki, beraz aski errealista da. Eneko, argitaletxearen hitzetan thriller politiko bat da? Eta horrek badu meritua, thriller politiko izena bera deigarria egiten zaigu, baina egia da azken aldian agian politika gehiago komediarekin lotzen dela, zure kasuan thrillerrarekin lotzen dute. Bai, thriller bada, misterio puntu bat badelako, azken finean, hainbat galdera ikurrekin abiatzen da, zergatik dago abandonatuta jauregi hori, nok ziren azken jabeak, ezin dituzte lokalizatu, beraz zergatik daude sakabanatuta, ze sekretu eskutatzen du jauregi horrek, zer da proiektua, nor dago proiektuaren gibelean, beraz galdera anitz daude eta horrek egiten du thriller bat, baina politikak pisu importantea du politika anitza aipatzen delako, bai, azkenean proiektu horren atzean politika ere sartzen delako, lekuko politikariak sartzen direlako, eta mugimendu politiko bat ere honen kontra, eta azken finean, kazetaritzak ere politikariekin badu nolabaiteko harremana, eta orduan, politikaz ere, Euskal Herriko egoera politikoaz ere mintzatzen da. Zeharka, baina mintzatzen da, azkenean lotura ere badelako. Eta zuri, esan? Olako proiektu baten eta egoera politikoaren artean lotura badelako. Eta zuri nola sortu zitaizun liburu hau egiteko gogoa nahia, nola piztu zen hori? Aspaldi, duela kasiko gehi urte, nik orduan banituen bi eleberri idatziak, bigarrena duela 19 urte, uste publikatu zela,
Eta gero, hirugarren batekin hasi nintzen, eta hor banuen abia puntu bat, hain zuzen, behin prentxorreko batean auzapez batek errantzuen, zutela proiektu bat, halako leku bat izan ziteken leku batean, baina ezin zutela proiektu hori aintzina eraman, jabeak ezin zituztelako lokalizatu. Beraz, hortik piztu zitzaidan ideia. Eta hasi nintzen pixka bat lantzen, eta gero utzi nuen beste proiektu batzutan sartzeko, gero berriz hasi nintzen eta berriz utzi nuen beste proiektu batzutan sartzeko, eta hola luzatu zen prozesua. Hortzegoen bueltaka, ezta? Eta beraz errango nukenik beratzen egon dela, ezakit 15 bat urtez edo proiektu hau, azkenean liburu bilakatu artean. Eneko, gizartearen kontraesanak, landa eremua, harreman sentimentalak, eskuin muturraren presentzia, egia da, puri-purian diren gaiak direla, baina pentsatzen dugu zuk eskatzen zaituzten gaiak direla, eta horregatik sartu dituzula liburuan. Bai, biztan da, liburuan sartzen dira, kezkatzen diren gaiak, gero, abia puntua ez da izan, nahi ditut gai hauek aipatu eta ea nola sartzen ditudan liburuan, ez? Egin dut unibertsio bat eraiki dut, intriga baten inguruan, eta hori eman dizkiot elementuak, sortzen dira galderak erantzunak beste galdera baten erantzunak emanen dituztenak, eta hor hasi naiz mundu bat eraikitzen. Eta mundu aski errealista azken finan. Eskuin muturrarekiko loturak aipatzen direnean, hori ja liburuaren bukaera partean agertzen dira, baina ulertuko dugu eskuin muturrak badaukala lotura zuzen bat, eta gertakarian hitz aipatzen dira, eta hor, pixka dokumentatu naiz, eta ikusten da eskuin muturraren antolaketaz, ze sarea duen, izan duen eta baduen, eta ze kezkagarria den, eta orduan, bai, interesatzen zaizkidan, kezkatzen hauten gaiak dira, dudarik gabe, eta mundu bat eraikitzen duzunean, eta pertsonaiak eraikitzen dituzunean, eta intriga eraikitzen duzunean, agertzen diren, niri agertu zaizkidan, hasteko, nire kezken arabera agertu zaizkidan, aski naturalki agertu zaizkidan, kezkak eta gogoetak dira. Euskararen patua, kazetaritzaren morrontza, ikuspegi horiek edo harimutur horiek ere josi nahi izan dituzu? Bai, Euskararen patua, garbi da hemen agertzen da, Euskara nola gutxietxia izan den eta Euskaldun izatea nola komplexu iturri izan den, adierazten da hor pertsonaia batzuen bitartez, Euskara nola zapaldua izan den ere bai, eta horrek nolako eragina duen gero gizartean berean, ez? Eta kasu honetan, Lapurdiko eta Lapurdiko kostaldeko gizartean. Kazetaritza beste arlo bat da, baina kazetaritzan Euskararen patuak ere badu lotura, non agertzen den Euskarazko edabide batean ari direnek eta frantsesezko edabide batean ari direnek ez dituztela, ez baliabide berak, ez direla berdin tratatzen, eta hor, kezka horiek ere aipatzen dira, eta gero kazetaritzak dituen gauza politak, eta gauza guztiak dituzten bezala, itzalak ere aipatzea, ez? Alde horretatik albezain errealista izatea izan da nire helburua. Zu ere kazetaria zara, ezta? Formazioz behintzat. Bai, nik pasatu ditut urte batzu kazetaritza lanetan, eta orain kazetaritza irakasten, baina, bai. Eneko, gustora gelditu zara? Ala, bada tartean arantza bat edo zerbait hor gelditu dena? Nik uste liburu bat egiten ari garenean, momentu batez erabaki behar da, orain bukatzen da. Ze bestela, izan zen momentu bat, irakurri aldatu gauza batzuk, berriz irakurri, berriz aldatu, momentu batez erameia, onaino. Segitu izan banu, publikatu gabe, oraindik beste aldaketa batzu eginen nizkion. Baina, azkenean ez duzu denborarik gogoetatzeko, eta hau beste erabatera eginen nuen ala ez, segitu behar gaintzina beste proiektu batzukin, eta irakurleen erantzunarekin gustora nago, eta, segurazki beste 6 hilabete pasa izan banitu, desberdina izanen zen, baina behar da okertuko nuen emaitza ez dakit. Esan duzu lehen sarien zai ez dagoela bat, ez dela komeni, baina gustora hartzen dira, eta 111 akademia saria bada oso berezia, ez da? Bai, gustora hartzen da, biztan da, nik uste dut aitortza bat dela, lehenik, egindako lanaren aitortza, eta gero saria izateak ematen dizu oraindik beste oi hartzun bat, eta hori beti liburuarentzat ona da. Naiz eta nik uste dut nahiago izaten dugun, edo ni bederen itzalean egon gehiago ez, liburua idaztea itzaleko lana da, eta baina, gero irakurleei ematen zaie, eta erantzuna eta ikustea gustatu dela,
pozgarria da, dudarik gabe. Iruditzen zait, dena den, 111 akademia bezalako sariketak, saria baino gehiago importantzia dutela literaturari ematen zaiolako auspo bat, eta literatura da arlo bat, gaur egungo munduan, merkatu munduan eta abar, baztertua eta errez haizeak eramaten duena, eta borrokaz latza du momentu honetako gizartean eta merkatu sistemetan. Orduan behar ditu izan daitezken ekimen irakurle taldeak, azokak, Laster Ziburuko azoka izanen da, olako sariketak, bereziki literaturari emateko atxat, bestela momentu ondako bizi moduak eramaten du hautsa bezala. Eta orduan olako gauzek ematen diote orokorrean euskal literaturari oihartzun bat bestela nekez lortzen duena. Eneko ekainean jasoko duzu saria, ez dakit diskurtsoa prestatzen ari zaren edo oraindik lasai hartzen duzun? Momentuz lasai hartzen dut, ez dakit ere sobera nola pasako den, baina etorriko da horretarako momentua. Horri ibili da, bista eder, Maitasun Kapitalarekin, Karmele Jaiorenarekin, hor, borrokan ibili zarete eta azkenean eneko bidegain nagusi. Bai, hala da, bestela ere izan zitekeen eta etzen gaizkiago izanen, ez? Jadanik ia finalista izateak eman dio beste alako aitortza bat oihartzun bat, eta, bai. Baina egia da eneko, Astemaldimara begira kontuan hartzen badugu aurreko urteetako izenak norri izan diren, Arantxa Urreta Bizkaia hor dugu, Arkaitzkan hor dugu, Kirmen Uribe, Karmele Jaio, badela zerrenda polit bat, ez da? Bai, zerrenda polit bada, euskal literaturako izen handiekin ondoan, erantzukizun bat ere azkenean, ze orain arte fokoetatik pixkate itzalean izan da, beste erosotasun bat edo lasaitasun batekin idazten nuela ganezake, mendik aintzina, beste ardura batekin edo ematen du idatzi, zakit, ematen du ere bestelako, hemen sartu nez beste kuadrilla batean, beste talde batean, eta erantzukizunak ere aldatzen dira, zakit, beste azken finean, baina... Beste genero batzuk ere jorratu izan dituzu, saiakera, ikerketa, horre lan handiak egin izan dituzu. Behar bada hor daukazu zure kazetari sena erakusteko aukera gehiago, eneko? Bai, saiakeretan egin ditut kazetaritza lanak. Kazetari, egunkariko kazetaritza da, egunean egunekoa, denboraren kontra beti, sakontzeko astirik eta espaziorik gabe, eta liburu batean, kazetaritzako gai bat, sakon lantzea, elkarrizketan hitz egitea, elkarrizketa luzeak eta hori ematen nahi den espazioa, zinez lan atsegina da, sakontzeko aukera hori. Gero ikerketa akademikoa da gehiago, unibertsitatean hasi nintzenetik eta hola, egokitu da, ikerketa akademikoa egitea, idazketa aldetik divertigarriagoa da, edo kazetaritza lan sakonak edo literatura lanak egitea, ez? Literaturak sormenerako eta askatasun handia ematen duelako, kazetaritza lan bat sakontzeko eta ematen duelako, beraz, lan desberdinak dira, loturak badituzte denen artean, ez? Egia da, atera nuenean eleberria jende pixkat agituta, ematen zuen nintzera saiakera egile bat, aspaldiz baitziren ere lehen bi eleberriak eta ez baitziren biziki ezagunak izan, ogan jendek etzekien literaturatik hasi zelan ere idazle ibilbidea, ez? Beraz, hau izan da, itzulera bat literaturara eta... Eneko orain, altxa egingo gara, zutik jarriko gara, horratzean baitugulako argazki batzuk eta gauza batzuk, eta zurekin aipatu nahi ditugu. Guazen, paso hemendik Eneko? Zein, igorra aurrera. Eta joango gara hango iskinara, lehenikan bazterreko aipatuko dugu, jartzaitezu beste aldean. Bai, ze orain hemen argazki bat ikusiko dugu, eta oker espalin mago da uzuk ekarretako argazkia da, beraz. Zuretzat bintzat ez da, sorpresa izango. Goizean proposatu diat eta, bai. Bat, bi, eta hiru. Hemen? Ara! Bueno, honek bertso kutsua dauka, honek ez da? Bai. Eneko, jende garrantzitsuaren onduan zaude hemen, eh? Bai, hemen, goizean aritu gara bilatzen, eta hau agertu da, eta hemen Xilabako epaimaiko argazki bat da,
Eta hemen dago Txe, edo Joakin Arregi, duela pare bat urte joan zitzaiguna, zori txajez, eta beraz, argazki honek badu alde emozionalki alde importante hori, ez dagolako gurekin, eta ondoan Lierni Elortza, aspaldiko adiskide bat, ezagutu nuena bere garaian hasi ginenean seguran Iparraegoa astea antolatzen, eta geroztik leku hainitzetan elkartu garena, eta literatura edo idazle ibilbidean ere, hainitzetan aholkuak edo ematen, eta aritu naizelako honekin elkarrizketan, azkeneko irakurle taldean ere badabil antolatzen, eta hurbileko adiskidea. Eneko, eleberri bat idaztea zaila dela badakigu. Epaitzea, bertso saio bat epaitzea? Bai, ez du asti handirik ematen gogoetatzeko zailtasuna da berehala epaitu behar dela, eta behar da gestasuna da ere, gaizki ala ongi, albezain ongi beti ere, bertso bat epaitzea beti izanen da zerbait imperfektua, eta sekula ez duzu izanen sentsazioa erabat justua dela, ez badakizu ezertaz. Ari naizen beraz prestatzen gara, prestakuntza handiak eta eztabaida handiak eta egiten ditugu, bertsoak nola epaitu eta aldezain zuzen irizpideak jarraituta egiteko, baina ez da lan erresa, ez? Puntuak ematea ez da berez zaila, baina seguru izatea puntuazio hori ona den edo ez, hori beste kontua da. Horrekin du agian lotura bertsoarekin, ez? Lanketa lehenago egiten da, gero momentuan albezain ongi improvisatzeko nola bait. Bai, eta epaitzen ere ongi landu behar da, eta irizpideak ongi jarraitu, eta gauza asko ez dira irizpideetan sartzen. Azkenean bertsoak mezu bat da, komunikazio ekintza bat da, eta iritsi behar da entzulearen gana, gauza teknikoak bete, errespetatu, baina aldi bena zerbait egan, eta zerbait behi egan, eta impactu bat edo eragin, ez? Irria izan daiteke, edo negaja izan daiteke, edo gogo eta sakon bat, ez? Baina, nik uste gero bertso epaimaiak izaten duena da, sekula ez dela neo euneko eunean ados, eta gero beti datoz kalapitak eta zalapartak, eta hori, eta nik uste publikoak behar bada ez du zazpi epaimaikide dira Demagun Euskal Herriko txapelketan, eta ez da zazpiak bat. Azken emaitza da zazpi hoien puntuen batuketa, eta batek nik naukan ez dakit zein lehen. Agian epaile batek ere bai? Agian epaile batek ere bai, eta segurazki epaile batek ere bai, epaimaian dagoen iritzi aniztasun hori publikoan ere badago, eta orduan epaimaia da batuketa bat. Uste dut Imanol Azkan hori entzundakoa dela, epaile esaten, zuek aldu zuena egin, alare ez duzu asmatu. Hori nahiko ohikoa da. Hori ohikoa da, bai. Guztiko dugu beste bat? Bai. Ea. Guazen. Ea zer dion honek. Bat, bi. Iepa. Eta ero, ara. Apa. Wow, hemen ere jende garrantzitsua. Bai, hemen ere beste argazki bat aski unkigarria, erdiko honekin hasiko naiz, Txato, Aitor Renteria, hau ere bertxotan ibili zen. Hau da gure lankideen Baionako egunkariaren garaian, egunkaria eta begiaren garaian, Baionako ordezkaritzan ginen lankideen argazki bat. Nora Arbelbide, Aitor Renteria Txato, eta hemen Angela Mejias argazkilaria, gurekin aritzen zen argazkiak ateratzen. Txato, aurten, udaberri honetan betetzen dira 10 urte joan zitzaigunetik, 50 urtekin joan zen, bihotzekoa jota, izan zen kolpe gogor bat. Eta, berriki iritsi zitzaidan argazki hau, berriz, lehenago ere bai, eta, horren ari ginenen argazki batzu bilatzen, hau, etorri zait, uste dute, gogoratzeko ere. Xilaban Txato saria ere banatzen da, ez da? Bai, Xilaban ere badago Txato saria, eta Txato lan anitz egin zuen, iparraldeko bertso gauza askotan, ez? Nik Txato ezagutu nuen, 19 urte nitura uste dut, AEK-an hasi nintzenean Baionako gau eskolan euskarako klaseak ematen, gura orduan AEK-ako Baionako euskaltegiko koordinatzailea zen, eta handik urte batzutara egunkarian lankide izan nuen, eta gero egunkaria etxizutenean ere, elkarrekin aritu ginen beste lankide guztien artean zerbait berri montatzen, eta berrian ere bai, aritu ginen elkarrekin. Eneko bi argazki eder, badugu beste objektu bat ere. Objektu bat. Ea zer dion honek. Ea, zer dion, ea... Bat, bi, ea erori gabe, bota gabe, hiru, ara! Olaia Intziarte. Bai, azken aldian anitz gustatzen zaidan kantari bada, beste kantari anitz ere bai, ez zaila da hautatzea, baina irutzen zait azken urtetan izan dugun, euskal musikan izan dugun kantari berenetako bat, eta anitz entzun ditut bere kantuak, bere kontzertuak ere bai, eta uste dut oso interesgarria dela eskaintzen diguna. Oso, ongi.
Zora, Bikain. Xeriko gara berriz, Bai. Stofan, hartuko ditugu gure lekuak. Eseneko. Eta ez dakit galdera errexena edo zailena egin behar dizugu, baina orain momentu hontan baduzu edo buruan edo eskuartean, baina beste lanik, beste historiorik, zerbait? Ba, nik uste, pentsatu behar da, Bista Eder bukatu nuela kasik, duelak 3 urte kasik, duela 2 urte terdi, hola. Gero egoten da frigorifikoan, argitaletxeen agendan beste proiektu batzu daudelako, eta baina ez gara geldirik egoten. Ideiak etortzen dira demora guztian, eta orduan ideia horiek proiektu bihurtu bitartean egiten dute bide bat, edo bide bazterrean gelditzen dira. Beraz, bueno, ia 3 urte hauetan beste proiektu batzuekin ere ibili naiz. Ideia bat, proiektu bukatze laizter espero dut udazken honetan ateratzea. Espero dut diot, bukatu behar delako lana eta hori, baina printzipioz bai. Eta gero beste epe luzerago begira ere beste ideia batekin banabil, orain dokumentazio lana egiten eta abar. Normala den bezala, publiko egin aintzin, iragarri aintzin, enaiz hasiko jaten publikoki zer diren, ez? Proiektu horiek, baina enaizela geldirik egoten, hori bai ejan dezaket. Eneko Bidegain, benetan eskerrik asko zorionak, 111 Akademia sari horregatik, zorionak Bista Eder... Esango dugu berriz, gaurkoa zer izan da? Bista Eder eleberriagatik, eta eskerrik asko Bisita Eder honegatik, eta nahi guzun arte. Mil esker zuei. Mil esker, Eneko. Mil esker.